Bartzelona bizitzen neuan, handik ertenitzan bideatzeko asmoz da bueltatzeko asmoz, baina, bueno, gauzak olaxe suertauzian eta olaxe bukau ginoan. Egisa da gustatzen jatela, jendia ezautzia eta haulako egun desberdina izen da dirila talako gauza gustatzen jat, baina etzan plana, hotela ikia etortzia ona. Bai, denbori da junda eta ja badie 10 bat urte. Ja bizitzan laema, ja barrankismo bezalako aktibidade batzuk itxeko be oso leku edarra da. Pouan aia peonzian hemen, ikustian nahi da hemenak, hor dauka YouTubeen be Gokta izena dauka Urjausixak, eta Gokta Pou ipinezkeo agertzen da gure herri ederrontako lako 10 minutuko bideotxo bat. Bizitzak esango dau, aukera asko ikusten ditut hemendik aurrera be, dana pasauleike, bai saltzia, bai hau gestionatzen gehatzia, bai hau ondo balimadoia, iate geixa bantzuelan pasatzia, auskal. Kaixo, kepa, zer moduz? Kaixo, ondo. Hemendik, pixkat euritxu eguna, baina ondo. Zela da Kokatxima inguru hori? Euritxu esan duzu modan? Bai, aspaldian pixkat klima zoroxamar dauku. Pixkat lehen bazan bastante markau epoka, euri epokia eta epoka sekua, baina aspaldian bastante nahaztuta dabil lana. Así que seko epokia piginuke, baina eurixa dabil goixan behia. Kokatxinban, Perun zauz, hor bizizara, kokatu iguzu lehenik eta baina apur bat, mapan, nun da gutxi hora bera? Peruko ipar ekialdean dago eta klimatikamente edo topografikamente zangeike dela ezate jauena hemen Ceja de Selva. Ceja de Selva da, hori, galako justamente handiak eta oianan arteko transizio hortan eta klimatikamente eta vegetazio danata, bi flora eta fauna horren arteko nahazketan erdixan. Hotel baten jabezara, hor bertan zauz, usteot, gainera, noiztik eta zer delata? Bueno, etzeguan planeauta, Bartzelona bizitzen neuan, handik ertenitzan bideatzeko asmoz da bueltatzeko asmoz, baina, bueno, gauzak olaxe suertauzian eta olaxe bukau ginoan. Egisa da gustatzen jatela, jendia ezautzia eta haulako egun desberdina izen da dirila talako gauza gustatzen jat, baina etzan plana, hotela ikia etortzia ona. Urte asko dira ja? Bai, denbori da junda eta ja badie 10 bat urte. Ja bizitzan laema, ja. Inguru turistikoa da hori? Bada, baina, karo, Perukolako puntu importantia daukanez hegoaldia, Machu Picchu eta Cuzco eta zona hori dana, iparralde honta ez da inbeste jente aiatzen, baina, bueno, konezino faltia okulako. Bestela Peruko leku politxe ederrenetaiko bada, baina aiatzia ez da inain erreza. Zer dago ikusteko hor? Bueno, hemen dago arkeologia pila bat, ze dago kultura bat, pixkat hor grazietxeko jendia izenak, baina Txotxapoiaz izeneko hiri bat, eta hiri hori da kultura baten ondoriozko izena dauka, eta Txotxapoiaz kultura, hori da inken aurreko kultura bat. Duan dare, erderazten bezala fortaleza pila bat, eta momiape bai, jartzen zituen olako akantilautan eta olako lekutan inok ez dakiz zela egotzen zituen horrelako sarkofago politx batzuk, eta gero aparte leku naturalak, ez? Nere herrixan dagoen Urjauzia handi hau bezala, esate zeben munduko 3. handixena zala ez da, baina badago munduko 10 edo 15 handixenen artean, da gaina ez dago munduan leku asko Urjauzixan aurrian bizi leikiena, hor zentzu hortan bai usteot bastante espeziala dela, eta inguruan hemendik gertu bada beste Urjauzi kriston bat, eta gauza pila badare. Gauza pila bizitatzeko bai naturalak eta bai zeak, arkeologikoak eta kulturalape. Eta turismotik arago, kepa, horko egunerokoa, zein ja, horko herritarrak zela bizidia? Nekazaritza zan lehen hemen importantieren dala 10 bat urte, eta lantze zeben batez be azukarkaina, eta horrekin itxezitxuen bideri bau, bai alde batetik blokia, detze jauena txankaka, eta beste alde batetik panela, horrez hautzen duna batxa Euskal Herrixan dabe, hori kainatik deribo bat horren azukar suelto hori. Baina gero indala 10 urte sartu zen, ja, turismoa eta jende geixena horti bizida, edo horrek sortzen dituan bigarren zereko bai konstrukzioa, bai beste zerbitzu batzu, taxi zerbitzuak, eta hola. Baina ingurua bai da bastante nekazarixa, baina egisa da, azkenean kapitalismoa garren bezala, lekua oso emankorra izen arren, isa fruta danak eta kostatik etortzen dira, olako komplejo agrikultura intensibo eta extensibo handi horretatik. Así que, egisa esan, kuriosua da lekua. Jende guztia izen arren nekazarixa eta ez dago produkzio handik eta merkaura jondakoan dabe, ez da bertako produktu asko ez dia topatzen. Zeure esperientzian zentrauta apur bat, kepa, 20 bat urte dira, ez da ja okerrez banau, antzuola itxizebenetik, esan duzu 10 bat urte Perun, da horretik Bartzelonan. Bai, pentsauarik eta planeo baina ja, hola, eta irukin horten itzan, eta bikin edo, eta iru, eta hori arte.
etxe 40 bete berri. Barcelona zeta ban zinen, da gero zer eruan zintuen, hola labur erantzun da, Perura? Barcelona bai izen zen pixkat Donosti neuan arkitektura ikasten, da pixkat erten naixa, kanpora jun naixa eta hola, eta orduan ikasten segitzea junitzen, gero gaitu nintzen lanian eta hola, eta ona, baitxa hori, pixkat Barcelona lanian hasi hostian, pixkat dudan jarri, lan hori izan nire bizitzako ilusinua edo ez, da horrekin pixkat krisisean sartu nintzen, da zanean, noia pixkat burua refreskatzea urte bete edo bideiatzera, motxilero bezala, eta azkenian liauta gehiatu emintxe bertan. Eta zer dako Peruk, hainbeste engantxoiteko? Egixe esan, galdera hori dauzteot gehixen itxen doztena, eta etzan izen, galdetuko doztazu aurretik ze iritzi neukan, ze prekontzeptu neukan edo, nik pentsatzen eban naixauko nebala igual Kolombia edo beste herri horrelako pixkate salzeru hau, baina, hemen suertau zen, ona jaunitzen, kondizinuak suertau ziren, lekua, lan batzuk eskaini zozten, asko gustau jatena, arkitektura aldetik, olako hotela handi batzuk diseinatzia eta bestia, eta gero ikusi nara aukera politxa zala, eta holaxe sortu zen. Esan dugu hotel baten jabe zarela, kepa, zein ja horko egunerokoa zuria? Hor, borino dotozen lotu izango alabe bai, eta... Bai, hotela pixkat bukau berri nabil, eta suertez gainean, nik uste hotel politxa lortu dutela etxea eta leku edarrian, urjauzixan bizta privilegiaueneteko daukat herrixan, así que jendia aliatzen dabil ondio publizitau ez doten arren. Baina, hoxe, gauzia da, neu nere eskuekin bego zaixain, laguntzailea baukat hemen, baina hoxe, bizkate jendia ongit horrixa emo, jendiakin berbain, jendia zautu, bizkate olako hotel txikisak badauke puntu hori de... zentzu human hori oso importantia dela, orduan, hoxe, erosketakin, emailak eta reservak eta gestionau, gozeixain, nire hemen laguntzen doztan personiakin beha faixak eta pentsau, faixakin, da hoxe, da pixkat. Eta izi aldixan, argazki batzutan ikusi dugu elur artean, handetan izango zen? Bai, apizino onditxentako bat hoxe daukat, mendixa eta olako eskalatzia eta olako gauzak, hemen be ekipo ditxubia batzuk, eta barrankismo bezalako aktibidade batzuk itxeko beho soleko edarra da, pouan aia peonzian hemen, ikustian nahi da hemenak, hor dauka YouTubeen be kokta izena dauka urjauzixak, eta kokta pou ipinezkeo hartzen da gure herri ederrontako lako 10 minutuko bideotxo bat, eta gero esan dozun bezala, oso saletasun bezala daukat hori guarazera jutia, eta mendixan, gero eta zailtasun handixauko lekuak itxia, eta ontxe behin da horreko aztian mendi maratoi bat korrika inberri naiz, hasi hoxe, guztoko gauzak itxean hortako etorri gata. Ze lotura mantentzen duzu, hainbeste urten ostian, antzulakin? Lotura aldana, baina, egisa da, emozionalki edo mentalmente, amakin hori askotan komenta bizendot, niretzako antzuela dela, kabixa eukitzia bezala. Urtian behin edo jun arren, ez banuokiko buruan han antzuela daukatela noa, bueltaua edo bihotzian sentimentu hori ez banuokiko, igual galdua egongo nitzake edo pixkat nerviosua berzatan abilen hemen edo, orduan eta antzuela badauka importantzia hori familia eta lagunez gain, sentimentu hori jakitzia baukatela noa bueltaua eta emozionalki beholako kabi bezalako bat, ez? Urrin egon arren, bisitaren bate obeste jasoko zeben? Bastante jaso ditut, antzuelatik aspaldian, ez? Así que, bat ematik ikusten bau lagunen batek edo, espabila badilla, baina hasieran jaso nituan ze batzu, bisita batzuk, eta Bartzelonako lagunenak eta eta así que jaik ez daukat ez. Eta bukaketako kepa, galdera zaienetakoa, galderi ez dakit, baina erantzuna bai. Noiz arte hor, ze asmoa, aurrera begira? Ez IDP. Bizitzak esango da, aukera asko ikusten ditut hemendik aurrera be, dana pasauleike, bai saltzia, bai hau gestionatzen gehatzia, bai hau ondo balima doia, iate geixa bantzuelan pasatzia, auskal. Idea dana ondo ondadila, postasuna jarraitzia, eta gurasuak eta familixia, eta dana zik ikusiko zela behetzen horren gurtiak. Psikologia ikasten beban abil, así que hori bebukau bierraukikot, así que... Ederto, mila esker guri atiak zabalketeatik, epa, ondo segui. Eskerrik asko, zuei. Gero arte, agur. Agur.